Ongi etorri beste bideo batera YouTubeen. Bideo honetan izenburun ikusiko zenuen bezala, azaldu behar dizuet egun guztin zer jaten deten volumenen. Hau da, muskuloa irabazteko prozesu baten, nik guantxe bertan 86 kilo pixatzen ditut, orduan. Volumenen egoteko, bastante jaten dut, bale? Orduan ikusiko zuen pixkat nola banatzen dituten otordu bakoitzen zer jaten duten, eta hori dena. Horrez gain baita pixkat azaldu nahi dizuet, otordu bakoitzen zeba sartzen duten gauz bakoitze, eta gero baita zuei nola halko zenueken organizatu zuen dieta, bale, pixkat estruktura general bat, dieta bat itxeko garaien errespetau behar dana, bai, zure objektibo lortzeko, izan daike, bai, nire kasun volumenen euteko eta muskula irabazteko, edota pisue galtzeko. Vale, así que, vamos. Bueno, hasiko gea lehenengo otordutio. Otordu hau da, entrenamentu aurretio sartzen dutena. Vale? Ikusten duzuen bezala, dau, ogie, hidrato fuente bezala, gero, proteina aldetio urdeiazpikoa sartzen dut, eta gazta baita. Vale? Eta gero, grasa aldetio, aceite de oliva, eta aguakate pixkat. Vale? Otordu hau, ez da sartzen entrenamentu oso gertu, más o menos uzten ditut 2 ordu, digestioa eta hori dena ondo itxeko. Kantidade aldetio egongo litzeke. 100 gramo ogi, pan integral, gero, urdeiazpikoa 50 gramo, gazta, queso curado, 30 gramo, aguakatea ojo bota diot, egia esan, baina egongo die más o menos 40 gramo, eta olioa 4 bat kutsarada, vale, tostada bakoitzen 1 kutsarada, eta jazta. Bastante kompletoa otordue, eta bastante kaloria dauzkena, vale, azkenen hogik bastante kaloria dauzke, gero aceite de oliva eta hola baita botatzen diot, azkenen kalori gehiago igotzeko, azkenen olio baita, bastante kaloria dauzke. Gero, proteina, baita entrenamentuako eta hori dena, gazta aukera dut queso curado, eta azkenen konparatzen batzu igual, queso freskokin, honek bastante kaloria dauzke. Azkenen zuek ulertu barra aukezue, volumenen garenen dauzku bila barra alimentuk, densidade energetiko gehiena daukiena. Hau zer da, kantidade gutxin, kaloria asko proporzionatzen dizkiguenak. Gaina, alimentu hauek, alimentu osasuntxu dira, azkenen alimentu realak die, urdeiazpikoa, gazta, ogie, aguakatea, denok ezagutzen ditugun alimentuk die, gure gorputzei ondo etortzen zaizkionak, así que, perfecto. Gero baita, nahi goizetan asko hobeto sartzen zait, janari gazie, vale? Nahi goizen ez da sartzen ja, igual, proteinaen polbo, jogurt grikoekin eta hola, vale? Hoi nahiagoet geroak utzi, goizen gehiago gustatzen zait, urdeiazpikoa, aguakate, gazta, ogie, olioa, eta holako gauzak. Gero baita, pixkat aiunua egiten dut, vale? Ez lehen hau ezela, lehen asko gehiago egiten dut, baina guain egiten dut. Esnau, pixkat aiunua egiten dut, 2 ordu gola, esnau eta ja seitun jaten hastea, nahi etzait oso ondo sartzen, vale? Orduan egiten dut pixkat itxoin, baita tripak eta ondo jarri arte, gozei pixkat inarte, eta gero ja jan egiten dut, vale? Baina uzten dut margen pixkat baita entrenamentuako, digestioa eta hori dena ondo iteko, eta jazta. Bueno, baztek, guain, entrenatza jetxiko gea, gaur tokatzen zaigu press banka, agarre cerrado eta sentadilla, barra alta, bi variante, así que vamos a darle, vale? Guain, revisio pasatzen ari naiz, gozatuta gero, baita digestioa itxeko eta hori dena, así que ya preparaos, vamos a darle. Vale, gaztek, orduan, lehenengo ariketa, press banka, agarre cerrado, vale, dauzkeu, 6 serie, 4 repetiziota, vale, así que 120ekin ingo dugu, behintzen lehenengo seria, eta saiako naiz 6 serie 120ekin iten. Vale, RIR 2-3 da, hau da, rekamaran 2 edo 3 utzi behar diela, así que, vamos a ver.
awake every night, looking back on my life. Will apologies to the people I love for the things I've done really make it right? I guess it might. Just then I realized my past is the reason I'm here right now. As a matter of fact, I won't apologize. You bitches always pissed cause I am constantly changing. Think of how far that I've made it from my incarceration. It's amazing, ain't it? But I'm in the zone, I'm a rolling stone. I'm coming home, but I'm not alone. Do I really gotta let another motherfucker know? I won't surrender, surrender. Bale, gaztek, banka bukauta, 6 seriekin ditugu, azken ez dugu indena 120ekin, pixka jetxe indio, eta 117,5kin bukaudu. Bale, orduan bain, sentadilla, 3 serieto gantzezkigu, serien rampa deitzeana, oza, intensidadea igotzen, serie batetio bestea, bale? 4 repetiziota, eta gero bai da, oza, sentadilla barra alta, baino pausakin, bale? Oza, beran, hiru kontatzea, hiru kontauta pausa, eta, vamos a ver. Fuck, what the? You were having a bad dream. Where am I? Turn the fucking music off. Who the fuck are you? I'm your daughter. Oh, no. You're too old to be my daughter. What year is it? It's 2033. No, it's not. No. Where the fuck do I go from there? Who do I believe? Who do I believe when everyone else silence and everyone's out to get me? Who will save my life? How do I believe in anyone? Please don't mind me. Stop really trying. I just kill myself sometimes. Take it into if I could just wake up, if I could make you see I'm alone with your sickness. Who will save my life? I don't believe in anyone. Please don't mind me. I just kill myself sometimes. Bale, gaztek, entrenamentu bukauta, akzesorio baita inditugu. Akzesoriok ziren, peso muerto rumano mankuernakin unilateral, oza, hanka batekin bakarrik. Gero, agarre pinza, deitzeana, oza, diskoa ustea, agarrea lantzeko. Eta azkenik, crunch abdominal, bale? Diskokin, eta fuera. Oza, hemen azkenen, entrenamentuko importantenak lehenengo bi ariketa ziren. Gero beste, bai, aksesoriok, salare intenso imardia, baina bueno. Así que guain, erakutsiko dizuet, bigarren otordu ezin dan, bazkarie, entrenamentu rekuperatzeko. Venga. Bale, gaztek, orduan, bigarren otordun sartze detena da, hidrato aldetio, arroza, eta gero ternera, bale? Izan daike ternera, o pechuga de pollo, bale? Osa, kosta baita higado batzutan sartze, baina hoi, bale? Arroza aurkiko dugu, 500 gramo, eta ternera 250. Guain behituko baina bai, nik uste 250, eta gero fruta majaten, bale? Baina hoxe, gero baita ternera gazken finen grasa baita baduke, así que, perfecto. Vale, aragi hemen dugu. Aragi importante, erosi aldezuen aragi onena, vale? Osa, kalidade onenekoa. Osa, literalmente aragi hau nire bezinona da. Osa, nire bezinon txalana da. Osa, hau baino hobeik ez dago. Nire esatea hemen jendek, esi carne roja es mala, no sé qué, todo. Osa, gero jendek jateitu uste egize prozesatu, talako, eta esatu jona gala. Gero, nire bezinon, nire bizilagunen txalan, xerra, osa,
Hoi txarra bali bada, bueno, gero. Bale, orduan azkenen hola gaitua, azuz ikustean. Ba. Azkenen baita berdura sartu diogu, bale? Berdura pixkat, eta sartu diogu brokoli, zanahoria bat, eta tomates txerri. Bale, horiek ez zidu kontau, sin más, berdura sartzea, tio. Bale, baino, berez, kalori gehien hauzkina, izango lieke arroza eta gero haragie, bale. Zeba sartzen da hidratok, zeba sartzen die hidratok eta proteina, bale. Azkenen guk ulertu garra daukeu, entrenamentuan guk ez daula muskula, sortzen, bale. Hoi iten da alimentaziokin eta deskansukin. Azkenen zuk entrenamentuan, intensiadekin entrenatzen dezunen, zu muskuloi mina izan ematen, zu hor, azkenen fibra gaiza puskatzen, digamos, orduan, zuk hoi dena rekonponitzeko, dakotu sartu barra alde batetik si proteina, azkenen muskuloa, 80% proteina ez dauinda, eta gero, hidratok, ze muskuloa barrun baita glukogenoa dau. Eta hau izango litzeke, hidrato almazema bezala, bale? Orduan, zuk entrenatzen dezunen, glukogeno hortatio energia hartzen du muskulok. Orduan, zuk glukogeno hori rekonponitu garra aukezu. Bale, eta ero baita hidratok laguntzen du azkenen sintesis de proteina horretan. Orduan, horreatio, bale. Azkenen volumen ikiakon, ez dago misterioik. Nahi bali baduzue volumenin, fuerte jarri, eta ikusten baduzu ez dezuela pixo igotzen, esan nahi do, etzeatela horren beste jaten. Azkenen, zuk balimak izkizu zein dien zure kalorias de mantenimiento deitzen dienak, hau da, imaginau zuk pixaten dezula, 86 kilo, eta zure kalorias de mantenimiento balin badie 3000 kalori, zuk hoi baino gehiago jaten bazu, pixu zigotzezu. Geroia muskuloa o grasa izan, va a depender mucho de baita entrenamentue, eta zenbatero igotezun pixue, vale? Eta baita zure nivela eta hori dena. Baina, pixu igotzeko mekanismoa hori da. Zure kalorias de mantenimiento, baino gehiago jatea. Punto. Ez da zure pixu igotzen esan nahi do, ez zatelai horren beste jaten. Vale? Nere kasun, guantxe bertan nau, en 3500 calorías, vale, 3300, 3500. Guaina guain bastante estrito gona jarri dietakin, ze guain arte izan da pixkat ahojo, baino guain nahi dut, apuntauta duki, ze jamaeten, eta hori dena, vale. Maskena da baita, nik entrenamentuan gastatzen deten hori, ondo rekuperatzeko, vale, eta nik azenen gorputzu egin bateko, behar duen guztie. Ze bestatutan pasan entzan igual, egun baten jaten nula bastante, beste baten ez horren beste, eta orduan, enitzen aseguratzen, nire gorputze rekuperatzen naizela, baina mendik aurrera nahet. Jarri, lagot ordu, sota kabai horrei jan, eta punto. Eixi. Paseatzea jungo da. Eizuko? Me cago en... Chiquitín. Sí. Esto puede ser. Vale. Vale. Muga. Ahí. Venga. Así. Venga. Bueno, gazte, ja txaldeko 6ek die. Oin arte pixkat lan nahitu naiz, bazkatuta gero. Orduan, tokatzen da 3. otordue, bale? Otordu hau berrie da, ze uste nire bigarrengo bideon esan nula 3 otordu iken itula volumenen, baina guain, 4. sartu dut, ze 3 otordu ikia volumenen bastante zaila da. Eta nahiagoet, otordutan gutxigo jan, eta jazta, bale? Ensi, bastante kostau zait otordu hau sartzea, ze nago entuta, 4 otordu ikia, baina, bueno. Alarma jartzen, baina azkenen segietan más o menos jatet, pixka gozauket egi esan, baina bale, azkenen nik bazkaltzet ordu bi kaldea, orduan segieta badau nahiko tarte goze hori iteko gaina horretio paseo bat ematet, orduan
pixkat goxe hori iteko. Orduan, erakutsiko dizuet ze jate den. Bale, orduan, daukegu. Yogur griego, prote, eta, a ver, avena, eta gero berez arandano batzuk. Bale, pixka guztioa emateko, baina ustez gazta hau indila, orduan, platano sartuko diogu, o beste zeuze, bale, baina hau izango litzeke. Osa, esaetena, yogur griego, proteina, azkenen proteina, beste proteina ingesta da sartzeko, eta avena, azkenen avena baita kalorik ikutzeko, eta puntu. Baina ez da gaztek hau izango litzeke, orduan, platano bat uta diot, enfokatzen. Ahí está. Orduan egon litzeke, 200 de yogur griego, avena 50 eta platano bat, vale? Platano hasta 100 gramos o 120, ez da oso ondo zuman. Baina ez da, bastante hidratos, ero proteina baita, proteina en polvo, 30 gramos. Baita pixka nahi zueta azaldu dieta bat nola inbeharko litzeken, batez kanbio fisikoa lortzako zure komposizioan. Hau da, pixue galdu nahi balin badezu, edo muskulo irabazi nahi balin badezu. Bale, azkenen bi opzio hori da ere. Osa, gu nahi denuen kanbio fisiko batin, handaik egun el punto que oso flako garela, ez da gula inongo muskuloek, eta azkenen pixue nahi denuen irabazi, edo grasa asko aukeuna, potolo ikusten ganak, eta grasa hori jetxine deuna baita, hobeto ikusteko estetikamente. Orduan, hemen klabea da, klaro edukitzea, zenbat kalori behar ditugun. Hau da, guk alimentun bidez, zenbat kalori sartu behar ditugun gure gorputzen. Bale, azkenen, segun gure pixu zenbateko dan, eta gure aktibidadea eta hori dena, guk gure pixu horretan mantentzeko beharko ditugu X kalori. Imaginau, nire kasue. Nik guantxe bertan 86 kilo pixatzei dut, orduan. Nik 86 kilotan mantentzeko, jan beharko nituzke, gutxi gora bera, 2.900 kalori, más o menos, vale? 2.900 o incluso 3.000, vale? Orduan, nik, nahi balin manun pixu egetxi, jan beharko nituzke, 3.000 kalori horiek, baina gutxigo, adibidez, 2.500 kalori, vale? En cambio, nire kasun, momentu honetan nau, muskuloa irabazteko prozesu baten. Orduan, hain naiz jaten, 3.000 kalori baino gehiago. 3.300 nire kasun, ze ez da nahi ez da volumen pronuntziatu batin, bale? Osa, hain naiz ikin azkenen volumen bat oso poliki, ze ez dago inongo pretsaik pixu irabazteko egi esan, eta nahi dut, irabazten den pixu hori gehiena muskuloa izatea. Bale, ze ni enator eta batetio, flako naula, bale, nia baneuke muskuloa, grasa pixkate bai, orduan, gerozta polikiko jun, azkenen zuen entrenamentu intensiakin entrenatzen bazu, irabaztezun gehiena, muskuloa izango da. Ondoren, behin argi daukeunen gure kalorias de mantenimiento horiek zein dien eta gure helburu zein dan, hau da, muskuloa irabaztea edo grasa galtzea, kalori horiek banatu beharko ditugu makronutrienten arabera, vale? Diera, proteina, hidratos de carbono eta grasas. Azkenen, proteina beharko dugu muskuloa mantentzeko, hidrato de carbono beharko ditugu energia horiek bitzeko entrenamentun, eta grasak beharko ditugu, azkenen, grasak siusi behar dilako, gure gorputzeko prozesu batzuk iteko, bale? Guk bizitzeko grasa kantidade minimo bat behar dugu. Ta ondoren, ja izango litzeke, aukeratzea alimentuk osasuntxu dienak, komida real deitzen dana, gaur egun bastante modan dauna, baita mikronutriente horiek eukitzeko, azkenen gu kalori horieta iristen bagea, eta makronutriente horieta iristen bagea mierda janda, hau da, zuk iritsaik ezu kalorita, gaietak janda, eta olako komida ultraprozesatu janda, baino mikronutriente horiek ez dituzu eukiko, eta etzea osasuntxu egongo. Orduan hemen klabea da, zu kaloria objektibo horieta iristea makronutriente horiekin betetzea, baino
elikagai osasuntsukin. Eta behin hau dena klaro daukeunen, baina izango litzeke zure egunen banatzea, otorduk, alimentuk aukeratzea, eta azkenen pixkat zure kontekstua adekuatzea, bale, baino esaetena, zuk ez badezu kalori horiekin, zuk ez badituzu kalori horiek errespetatzen, adibidez imaginau, nik ez baditut behar ditutenak baino kalori gehiago jaten, imposiblea da pixua irabaztea, bale, nik ezingo de pixua igo, orduan ezingo dut muskulu hori irabazi, bale, eta pixua galtzeakon igual, zuk ez badituzu kalori horiek errespetatzen ala baja, imposiblea da pixua galtzea. Kalorina da la base. Kambio fisiko bat itxeko garaien da la base. Vale, kalorin interkambio hori errespetau garra dau. Gero azkenen pertsona bakoitzea adeko imarko gara. Eta hau da, esplikazio oso basikoa da. Vale, ez azkenen dieta nola egiten da eta alimentazio buruzko bideo kompletua dindaike. Baina hemen pixkat nahi nizuna azaldu, modu oso general baten nola izango litzeken ideia general bat, eta baita zuek pixkat idea hori eukitzeko, zuen kasun dieta bat estruktura bat izateko, zuen objektibun arabera. Azkenik afari hau izango litzeke, lehenik eta behin. Berdura aldetio purea sartu deu, gero hidrato aldetio arroza, hengo dio 300 gramos de arroz, eta ero proteina aldetio sartzen dugu. Petxuga de pollo eta bi arrautza, bale? Berez baita gustatzen zait arraie sartzea, baino, kasu honetan, etzeon arraiik, orduan proteina aldetio sartu dugu, arrautza eta petxuga. Bueno, gaztek, orduan, pixkat ikusi zue nik egunen zehar zer jaten duten, nire dieta nondik noa juten dan, nola banatzen duten, eta otordu bagoitzetan, elikagai sartzen dituten. Ikusten zuen bezala, dieta batek ez dugu izan barra, janari rarokin, eta ez da egitu zuek ezaguzuen ez dituzuen janarikin. Nire kasun ikusten duzue gosarin, urde jazpikoa, ogie, aguakatea, gazta, bazkarin baita, arroza, eta haragie, gero, hirugarren otordun, bai igual sartzen dutela pixkat, proteinaen polbo eta olakok, baina, bueno, gero baita yogur grego, avena, baina, bueno, eta gero, afarin, baita, arroza, hidrato aldetio, eta proteina aldetio, baita, arrautzak, eta kasu honetan petxuga de pollo. Baita, gustatzen zait berez, arraie sartzea, bale, ze bastante importante iruditzen zait, baita, alik eta gehiena sartzea, arraie behin egunen. Baina, bueno, bestela, arraie ez badu hartzen, baita, suplementa hau indaikegu omega 3ekin. Eta, bueno, espero dut bideoa gustatu izatea, zerbait ikasi izatea baita, idea general bat itxeko baita zuek zuen dieta hori estrukturatzeko, zuen objektibun arabera, eta, bueno, bideo gustatu bali mazaizue, beti bezala, like bat eman, zuek komentario bat jarri, eta gainontzeko bideok ez galtzeko, suskribatu kanalea. Eta, hurrengo bideo arte. Venga.